Uztailaren 7tik 58 ordu pasa direnean eta Euskal Hitzarmen askok iraunaldia galdu dutenean, Confebaskek bere kezkak eta erronkak partekatzeko egindako kontseilu orokorraren ondorioak plazaratu ditu. Lehen ondorioa lasaitasuna, Confebaskek lasaitasunerako deia luzatu baitu gaurko agerraldian. Konfidantza izan behar dela enpresarioengan, esaigu iruditzen zilegia dela euskal enpresariek iraganean izan dituzten posizioak eta herri honekiko azaldu duten erantzunkizuna horrelakoa izan ondoren, gaur egun medio guztietan erabat zalantzan jartzea aurrerantzean euskal enpresariok izango dute posizioa. Euskal Entrepresarien Konfederakuntzak azaldu duenez, hitzarmenen ultraaktibitatea ez da epe kontua, borondate kontua baizik. Sindikatuek erakutsi ez duten borondatea hain zuzen ere. Eta bi arrazoi nagusi azpimarratu dituzte hitzarmenetan akordiorik lortu ez izana azaltzeko. Lehena, sindikatuei leporatu die egungo egoerara ez moldatzea eta oparoaldian posible izan diren lan baldintzak krisialdi garaian ezarri nahi izatea. Eta zentzu honetan azpimarratu dute enpresarien aldetik ez dela egon soldaten jaitsiera ekarriko zuen proposamenik eta hala ere sindikatuen jarrera beti eskorra izan dela. Eta bigarrena, hitzarmenak gainbegiratzen utzi direla, sindikatuek joko arauak eta arau juridikoak aldatu direla onartu nahi ez dituztelako. Elaren jarrera kritikatu dute gogorren, izan ere eta azaldu dutenez, sindikatua negoziatzera ere ez delako eseri. Eta uztailaren 8 ostean zer, esan bezala Confebaskek lasaitasuna eskatu du eta hitzarmen bat galdu izana lan baldintzak berehala aldatzea ez duela ekarriko gogoratu du. Honekin batera greba orokor eta lanuzten garaiak bukatu direla adierazi dute eta erantzunkizuna eskatu dute garai berrietara egokitzeko. Garai berri baten aurrean gaude eta nik uste danok jakitun izan behar garela garai berri horiei era diferente batean eutsi behar diogula. Eta nik uste dut euskal enpresariek erantzunkizun osoz helduko diotela iraganean egin duten bezala garai berri hori.